askotan ikusiko zenituzten kazetariak telebistan beste herrialde batzuetan gerren eta liskarren berri ematen. Horixe da beraien lana. Euren lana gertatzen ari dena erakustea. Gure gonbidatua kazetaria, korresponsala, berri emailea izan da beste herrialdetan. Eta gaur, Ameriketako arrakalak erakutsiko dizkigu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Mikel Reparaz, ongi etorri. Jauna, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Guai ondo hemen, gauza askota sentiatuko gara, ezta? Bueno, bai, zein godugu, ez? Eta beste zeo zer ere ingo dugu, hemen. Hombre, hemen beti zukaldian, daldi berian mingaina ematen. Bueno, gustora. kasetaria zea, korresponsala, berri emailia. Bai, nazioartean ibili izan naiz beti, ez? Ba, kazetari bezala, eta bueno, historiak kontatzen, hori da nire lanbidea, eta orain, ba, ala gabiltza. Korresponsal bezala egon nintzen New Yorken, Bruselan, beste hainbat lekutan, eta orain, ba, erredakzioan nago, baina bertatik erateratzen naiz. Tokatzen zaizu moitzia. Gauza ezberdin egitea. Goxatzen dezu, nahi duzu pixka moitu talde batetik bestea ibili, edo nahi duzu hor sartuta ofizinan. Kalea Kalea nahiago dut mila aldiz. Beti hori da nire, azkenean, kazetari bezala gehien ematen dizuna, ez? Kanpoan egotea, historia kontatzea, jendea ezagutzea. Bertatik berta ezagutzea historik, ez da? Ikastea, azkenan gure lana ikastea da, ez? Eta bidaiatu, ikasi, jendearekin hitz egin, eta gero hori dena gure audientziari kontatu. Ba, eskerrik asko kantituzun albisten gatikan, eta gehore bai idazle zabiltza, ez da? Ikusetik liburuak inetorri zehala. Hori da, Amerikaren arrakalak, hau da, estatu batuetan, azken urteotan ikusi duguna, nolabait ere azaltzeko liburu bat, ez? Gidaliburu moduko bat, ez? Nola iritsi da Trump fenomeno estatu batuetara, nola dagoen gizarte erabat zatitua, eta ze historia datorren atzetik, ez? Estatu batuak oso herrialdia ezaguna egiten zaigulako, Hollywooden, zineman, musikan, literaturan ikusi dugulako, baina era berean oso ez ezaguna delako, ez? Bere arrazakeriaren historia, eta hori guztia kontatzen da liburu. Eta arrakala oso sakona da, oso... Bai. Bai, osea, Amerikan ez dugu guztiz nabarmentzen esate bateako, edo... Zatitua dago erabat, gizarte, arrakala erraldoi bat dago. Nik beti izaten dut, bi zinema aretotan, bi pelikula ezberdin ikusten ari diren, bi gizarte direla, ez? Eta ez direla elkarrez dutela ikusten, ez? Eta bi pelikula horiek, bi errelato horiek oso ezberdina dira. Trumpen aldekoa batetik, eta bestetik, igual ona guri Europara iristen zaigun beste errelato hori, baina ez daukate... Giota bananduo daude? Bai, arrakala asko dago gainera estatu batuetan, kontuta hartu oso gizartean hitza dela, ez? Leku guztietatik datorren jendeak eraiki duelako herrialde hori, eta ordan horrek ere sortzen ditu hainbat pitzadura eta arrakala, bai. Bueno, sukalden zemuz moldatzen zea, hemen mantalagarrita eta... Nahi gustatzen zait, sukaldatzea, bai. Eta estatu batuetako errezetak gustatzen zaizkik? Bueno... Handikan, ekarri jau gaukua, Bai. Egin berdeu txistik bat, eta aldi berian, patata gajo batzuk, anjaten dianak asko, eta gero pistatxoko pesto batekin launduko dudena. Hori da, Filadelfiakoa, Filadelfia txistek. Hori da. Tipikoa. Janda zaude, han bertan? Bai. Ea, antzeko zerbait iten da. Adi launak saio paregabia torretan. Beno, lagunak, eta Mikel, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gehan, ogitarteko berezia biteko garaian. Hau, eskua zikintzean horietako bada, Eta ingo deuna da, betu, hemen, bi ogitarteko dazkau, ingo deu gurina batzuiakin xetu, igual morteron batzuia xetu, gero gurinakin hastu, ogilan emango deu, behin irikita dola barruan, eta xihortu ingo deu pixkat. Atera, eta gero barruan sartu berdeu, aragila. Baina aragila sartzeko lehendabizingo deuna da tipula goxatu. Behin tipula goxatuta honean, aragia xerretan ningo deu, gatza eta piperra jarriko jau, tipulakin naztuko deu, salteatu bat eman, eta gero gazta gehituko jau bertan, sartaian. Eta hori dena naztuta dakarunean,
ogitartian barruan sartuko dugu. Eta hori lagunduko dugu, esan dugun bezala, pare bagozakin. Patatak gajo batzuk ingoitugu, azalda guzti moztu, xerretan gajotan esatean bezala, eta oliotan prejituko dugu, baina lehen da bizi pasako dugu, piperra, oregano, kurri eta kominu altikan. Bertan, naztuko dugu pixkat, prejitu, eta gero, ateatzen deunean, gazta jarriko jau gainean, eta gainerretzea sartuko dugu labea. Eta hori gutxi balitz, pesto bat prestatuko dugu hemen dazkau pistatxuak, gazta, dakau albaka ostuak, gatza, pixkat, olilua, birrinduko dugu, eta hori erabiliko dugu. Bai patatei pixka gainetik botatzeko, eta baita ogitartien barruan sartzeko. Ados? Ados, ja gozea sartzen nahi. Bai. Bueno, martxan jartzeko. Betu, patata inte jungo zea. Eta, betu, ez dituzu ez da zuritu behar, Gajo iteko, iten detena nik aurne. Arretik amoztu. Vale? Tego, ja, behin, apoiatzen detela, juten neiz, hola. Hola, kokatxarro bak mozten. Vale? Ta, berdina, eta besti ere berdina ite jozu. Boltxo bat emate izut, eta bolean bertan, hor gehiagi da odana botatzeko. Bakoitzetik goiara katxo bat botako deu, bertan sartu, denan astuko deu, eta gero prejitzen jarriko. Moztu, eta gero espeziak. Hori da, urrea atuko izkizut, eta goiara txiki bat emango izut. Vale? Ederki. Bueno, hasiko gea, hainbeste gauzak ikoituzu guri kontatzeko, liburuakin hasiko gea. Amerikaren arrakalak, ezta? Hoxe. Zerrak emantzizun hori idaztea? Bueno, ni korresponsal bezala bizi nintzen New Yorken, estatu batuetan, eta tokatu zitzaidan horrelako momentu historiko importante bat bizitzea, ez? Obamaren urteetatik Trumpen urteetara pasan nintzelako. Ni iritsi nintzenan Obama zen presidente, eta hor gertatu zen Trump fenomenoa, eta hori guztia. Eta gero horrekin batera, herrialdea ezagutzeko beta izan nuen, ez? Bidaiatu nuen 50 estatuetara, estatu guztietara, lanagatik, eta bestela ere bidaiatu nuen asko, jende askorekin hitz egin nuen, eta orduan joan nintzen konturatzen herrialdea zein zatitua zegoen, eta nondik zetorren zatiketa hori. Eta orduan nire tesi nagusia izan zen, arrazakeriak, eta hain zuzen ere, beltzen esklabotzak nolabait ere definitzen zuela herrialdea, ez? Eta supremazia zuriaren boterea hor zegoela. Eta horren adibide izan zen niretzat, nik bi seme ditut. Eta semeak New Yorkera eraman nituenean, eta eskolan sartu nituenean, eskolan matrikulatzeko bete behar izan duen lehenbiziko papera, lehenbiziko dokumentua, zen arrazarena, hain zuzen ere. Hor bat zoden arrazarena, ze galdetzen dizu. Kasilla batzu daude, eta zuk bete egin behar dituzu, zure semeak zer dira, zuriak, beltzak, indigenak, asiatikoak, eta horrek niretzako izugarrizko, ez dakit, xoka suposatu zuen, ez? Zan duen, batean, zergatik definitu behar ditut nik nire semeak zer diren, ez? Zuriak, beltzak, negero badaude beste, horrelako beste kasilla batzuk, ez mazuen, hispanoa da, ez da hispanoa. Eta horrean esan eskola pribatu bat, o eskola publikoan. Hori, estatu batuek berez erroldan, da, munduko herrialde bakarra, bere erroldan, zatitzen duena gizartea, arrazaren arabera, 18. mendeko zoologo baten kriterioen arabera, ez? Afrikarrak, asiarrak, eta horrek nolabait ere betikotzen du arrazakeria, eta arrazakeria sistemikoa estatu batuetan, eta hortik abiatu zen liburua, eta hortik hasi nintzen idazten, eta ikertzen, eta, bueno, hortik atera zen. Eta zergatik egiten du galdera hori? Klasifikatu egiten dute gizartea, ez? Gizartea klasifikatu egiten dute, eta hori defenditzen dutenek, esaten dute. Bueno, horrek balio digu, gero, politika diskriminazio positiboa egiteko. Adibidez, nire semeak eskola batera joaten ziren, eskola publiko bat zen, New Yorken, eta hor bazegoen oso markatua ze portzentaje zuen arraza bakoitzak, ez? Zen, 50 zuria, 25 beltza, 25 asiarra. Eta horren defendatzaileak diote, bueno, baina horrekin egin ditzakegu politikak, beltzen egoera, edo hispanoen egoera, edo indigenen egoera, hobetzeko, ez? Nik esaten dudana da, bueno, agian egin daitezke politika horiek, baina beharrezkoa alda, ez? Klasifikatzea gizarte osoa. Azkenan horrek egiten duena da, betikotu arrazakeria. Ara oso gizarte arrazista da. Eta arrakala hundiagoa sortu, eta ez bateratzia historia, ez da? Bai, eta gaina estatu batuak dira, herrialde bat, ikaragarrizko ezberdintasun sozial eta ekonomikoak dituztenak, eta ezberdintasun horiek kolorea dute. Zu joaten malin bazara New Yorkeko auzo pobre batera ikusiko duzu populazioaren gehiengoa edo iaia dena afroamerikarra dela. Eta hori horrela da, estatu batuetan horrela funtzionatzen du gizarteak, eta gobernutik eta sistematik hori
errazten dute eta betikotzen dute. Ez? Eta portzentajia zen bada, zuri gehiago da, o afroamerikar gehiago da, edo... Gehienak oraindik ere Estatu Batuetan, 70% inguru zuriak dira. Zuriak, bai. Aldatzen ari da gizartea, eta geroz eta immigrazio gehiago dago, geroz eta anitzagoa da, baina gaur-gaurkoz oraindik ere gehiengoa zuria da. Bai. Eta gero jare bai, Hego Amerikakoekin eta Mexikarrekin eta horre bada, baina hori beste erabate hartzen dute, edo... Bai, bueno, horre dagoena da, erroldan ez dagoen jende asko. Eta orain, Estatu Batuetan Trumpen politikekin ikaragarri sufritzen ari den jendea da. Kontutan hartu, sarekadak egite dituztela Estatu Batuetan, itxuragatik edo hizkuntzagatik jendea atxilotzeko eta deportatzeko paperik ez duen jendea. Eta hori gertatzen ari da egunero. Eta ez du poliziak egiten du horlako gorputz paramilitar batek, aiz deitzen denak. Da ikaragarria, jende askok nik ezagutzen dut jendea, etorkinak direnak, eta seme-alabak eskolara eramaten ez dituztenak, beldur direlako, kalera irtetearen beldur. Bai, hasi. Ez bagea area juten ez daki zer gertatzean zehazki, ez da? Osea, hori sentitzeko anion behar da, ez da? Bai, han bizi behar da, eta jende horrek batez ere, orain diskriminatua dagoen gizartearen zatia handi hori, horreko oso egoera bortitza bizi du gaur egun Estatu Batuetan. Eta agian ez da gehiegi hitz egiten horri buruz, baina horrela da, eta jende asko, esaten dizut, lanpostura ez doa, etxean gelditzen da, beldur du jendeak. Hori horrela da. Eta zergatik iritsi dira puntu horretaino? Bueno, hor gertatu izan dena, da prozesu luze bat, ez? Nolabait ere, Obamaren urteak izan ziren, jende askorentzat, Estatu Batuetako arrazakeriaren historia amaitu zuten urteak. Hau da, lehen presidente beltza, ez? Ni Chicagon egon nintzen, Obamaren hauteskunde gauean, 2008an, Chicagon ospatu zuen lehen presidente beltzaren garaipena, ez? Eta hori izan zen, horrelako espejismo bat, jendea, nik goratzen dut, historikoa izan zela ura, ez? Eta jende askorentzat izan zen, momentu, hemen amaitzen da, Estatu Batuetako esklabotzarekin hasi zen historia hori, ez? Eta naztuta zeuden. Baina hori etzen egia. Eta Obamaren urteetan horrelako mugimendu bat sortu zen gizartean, hain zuzen ere horren aurka. Eta mugimendu Obamaren urteetan... Eta indartu izan, no? Indartu ziren, talde supremazista, Ku Klux Klan, bezalako taldeak, eta hori guztia hor sortu zen, ez? Eta hor sendotu zen, eta gero, etorri zen, lehen presidente beltzaren ondoren, segurazki Estatu Batuek izan duten presidente zurienaren agintaldia, eta hor lertu zen guztia, ez? Errez kontatzen baino gogorra izatea, nik adibidez, enaiz egon, munduan leku askota ju naiz, beti surfan inguruan, merkatu ikustea, eta olatu garrapatzea, eta herrialdeen gehiena ikusietena razismoa, hola, izan zen Sudafrikan. Bai. Sudafrikan egon nintzen, eta txundituta gelditu nintzen. Bai, Hego Afrikan lan egin izan dut, eta egia da. Nik iarrila da, nola hemen zurik bizidian, hemen beltzak bizidian, eta hemen bizidia europearrak bezala, eta besten bizidia animalik bezala. Bai. Esate bateako, ez da? Emate zuen... Hemen animali asko egokio bizidia, hango beltzak bizidian, hori, errepide gabe, kable dana txintxilika, dana txaboletan, da derrepente hor ondon, kiston jauregikin, kiston kotxekin, eta guk hemen bizigiala danak elkartuo, ez tezu lertzen, ez da? Bai, hain zuzen ere, Hego Afrikako adibidea, ona da, han ere arrazakeria sistemiko bat dagoelako. Erregimen arrazista bat egon zen, hori aldatu zen, baina hor gelditu ziren ezberdintasun sozial guztiak, ez? Hemen arrazakeria badago, gure gizartean ere, baina ezberdina da. Historia oso ezberdina da. Hego Afrikakoa da, oso historia zehatza, eta Estatu Batuetakoak antza handia dauka horrekin ere. Estatu Batuak beti izan dira demokrazia, lehen demokrazia handiena, eta baina egia da, hasieratik aita fundatzaileek sortu zutenean demokrazia hori, hor gelditu zela esklabotzaren kontua, ez? Eta, etengabe, egonda horlako arrazakeriaren sistema hori, nik liburuan ditzen dut, araknido handia, etengabe bere armi-armasarea eraiki duena.
esklabotza abolitu zutenean, etorri ziren lege segregazionistak, eta hori etengabe gertatu da, ez? Historian zehar. Adibidez, Hego Ameriketan dena ikusten da aldaketa sozial hori, ikusten desun bezala, bai jendia fabeletan da bizidana, eta gero jendia hiriburuan bizidala, eta ikustezu, ekonomikoki ze desberdintasuna da hon, baina ez da arrasakeria hori, ez da? Han garbi eta argi ikusten dira txurik hemen da beltzakan, eta... Bai, leku ezberdinetan, herrialde ezberdinetan historiak markatzen du, ez? Nolakoak diren ezberdintasunak, eta Hego Amerikan edo beste zen lekutan ere badaude, ez? Baina bai, egia da, Estatu Batuen kasua oso zehatza dela, eta oso larria baita ere ikusten ari garen ikusita. Bueno, garatuko dugu gero, liburu barruan ze topatzen deun, hemen tipulina martxan jarri deun. Bai, ez dakit oso ondo ari naizen, Bai, ondo, hori, baitu hori, irupuzketetan nien, hause, raka. Hola. Bai, hola, goiti bera. Bai, horrela xe. Batzuk azala gutxukin geratuko gara, baina igual du, ondo geratuko ja. Botako ditugu bertara, eta horri berdin. Goiti bera, hoi da, eta baitu, ni bezala hin. Hola jarri, eta horrena nabazu bat, erditikan. Vale, eta gero hau bitan. Bat honea, eta bestia honea. Hola. Vale? Bi. Bueno, guain horrela. Bi. Hau erditikan da hau erditikan. Bitu, nik indet hola, Hola hartu berren hemendikan puntxaino. Eta hemendikan ere bai puntxaino. Baina hau, zu erditikan moztu eta erditikan moztu. Eta ere bai ondo. Berdin goxo geratuko ja. Lasai. Bueno, eta ingo deuna da erreportai bat ikustea jungo gea. Vale? Osongi. Eta jungo gea, La Visionariara, eta bertan, ikusiko zue, zen leku eharra. Gazta eharrak, estia, bestia, leku eharra. Erosketa egitea juteko. Eguerdion, Joseba, hemen gaude Patrizia eta Nestor, Irunen, La Visionarian, eta orain erakutsiko dizugu ea ze egiten dugun gure gaztaendan. Gaztaendan nire bikotearekin irekidet, Nestor, eta proiektuari buruz hitz egiterakoan, La Visionaria beti izaten genuen. Eta, orduan, gaztaenda bat izaterakoan, La Visionaria izan behar zen, eta orain dela 2 hilabete ireki genuen. Guztia sortu zen, bidaiatzen egon garelako, Amerika zehar, eta gero Asiara joan ginen, 5 urte egon gara bidaiatzen txirrindaz. Bidaia hontan, gelditu ginen denbora asko Los Angelesen, Beverly Hillsen, gaztaenda baten. Lan egiten genuen, Cartier eta Louis Vuittonen bitartian, eta gu gaztak saltzen, eta oso. Bueno, eta batzutan dendan egotirakoan gazta saltzen, Sofia Vergara sartzen zen, edo Ozzy Osbourne, edo, denetarik. Zergatik ireki dugu La Visionaria Irunen? Gure bizitzaren eta bidaiaren zatitxo bat delako, eta gure herrira ekarri nahi genulako. La Visionarian gaztaz aparte, mermeladak, estiak, edariak, eta eguneko ogia daukagu baitere. La Visionarian bitxikeri bat egiten dugu dela gaztakluba, Los Angelesetik hartu genuen ideia, hilero 3 gazta ezberdina jartzen dugu kutsatxo batean, bigarren asti artean, eta baskideak etortzen dira jasotzera, bere fitxarekin, eta sakontzeko pixkat gazten mundua. Gure dendan prestatzen ditugu gazta taulak egunero, gure bezerentzat, eta gaurko saiorako prestatuko dugu gazta taula bat 4 gazta ezberdinekin. Diazabalko gazta, Egude edo Jauda Zaharra, Holandakoa, Morbier Beiesneko gazta Frantziakoa, eta baita ere Ipar Frantziako Bridemo. Gure dendan 80 gazta ezberdin ditugu. 3 esnekoak, Beiesnekoak, Ahuntz eta Ardiesnekoak. Batzuk Euskal Herrikoak, gero Frantzia, Suiza, Holanda, Belgika, Eskoziakoak ere, Europa osotik ekartzen ditugu gaztak. Biguinagoak, suabeagoak, oso fuerteak, oso zaharrak, denetarik. Gazta, 18 hilabete baino gehiago dituenean, ja ez dauka laktosarik. Orduan, laktosa intolerantzia daukan jendeak jandezake.
Azteko gude edo jauda zaharra da. Behi esnekoa, Holandatik ekartzen dugu, oso zaharra denez, tirosin agertzen da, pastan agertzen diren puntu batzuk, testura eta zapore oso bereziak ematen dituena. Jauda presentatzeko adibidez, ez hausteko oso lehorra eta zaharra denez, lirarekin o alambre batekin mozten dugu. Eta gero, ja moztuta dagoenean puska, eusten dugu eskuz taulan jartzeko. Erabiliko dugu begarren gazta, biguinena Brie de Meaux izango litzateke. Normandiatik ekartzen dugu, Donge gaztandegitik, behiesneko gazta bat da. Brie de Meaux oso kremosoa denez, uzten dugu osoa taula gainean, bezeroa hartzeko nahi duen bezala. Hirugarren gazta, gure klasiko bat izango litzateke, Idiazabaleko gazta, Antxonea baserrian egina, Uztegin Nafarroan. Bertsio naturala hartu dugu ezketua. Gure tauletan beti gure gazta klasiko bat erabiltzen dugu. Idiazabal eta Morbier gaztak kuratuak direnez, mozten ditugu estilo klasikoago batean, kuinak eta gero geometrikoki edo presentatzen ditugu, baina korte klasikoago batekin. Erabiliko dugun laugarren gazta, Morbier gazta bat da. Behi esnekoa, Frantziar elpetatik ekartzen duguna, eta berez, historia berezi bat dauka, erdian marratxo bat dauka, bi esneak bereizteko. Gaueko esnea eta goizeko esnea. Eta gazta nahiko biguina da, ez dauka zapore fuertea, baina zapore oso ona dauka eta jende guztiari gustatzen zaio beti. Bueno, hau izango litzateke La Visionaria gaztadendan prestatzen ditugun taula bat, mila esker bizitatzeagatik, eta nahi duzunean, Joseba, gonbidatu zaure gure dendara. Irunen, mila esker. Agur! Agur. Hau, pabikote, ze leku txukuna iriki zuen, eta ni xagutxo gana izela, orain beste gaztatartian. Nik hori iriki eskeo igual diru gutxi ingo nun, hain dastatuta, ze gauza arrazka zuen, eta goxatu eta goxatu arazi, eskerrik asko lagunak. Bueno, hemen txe, tipula ikusi zuen, goxatuta hola, baina hori ningotena zua getxi eta geho bukaeran ja, aragila gehituko jot, eta hemen patatak sartu jarritugu. Patatak sartzeko, Mikel, emango izut hemen, betu, goiaratxua, sardezka, bota, bakoitzetik goiaraka txiki bat, sardezkak indenan astu, gatza pixkate bai botako jau, eta ja oliotan jarriko ditugu goxatzen. Bale? Venga, hoi zure kontu. Tan ingotena da, hemen behitu ja, nola xetueten batzu ja, hone ingo jotena da. Kurina bota, masatxua prestatu, gatza pixka botare bai, ogila iriki eta ogila sigortuko dugu, bi aldetatikan. Bueno, eta liburua, zerrek bultzatu zizun liburua idaztea? Zer beharra sentitu zen duen? Bai, beharra sentitu nuen, azkenan telebista eta irratia egiten dugunok, kontatzen ditugulako minutu bateko historiak, ez? Historia labur-laburrak. Eta gauza asko eta asko txintxilika gelditzeia, ez da? Claro, gelditzen zaizkizu hor, kuadernotan eta hainbat apuntetan nik beti bi kuaderno eramate ditut. Batean, telebistako kronikak eta laneko gauzak apuntatzen ditut, eta bestean, ez dakit, historio berdinak, pixkate izan dako elkarrizketa arraroak edo esperientziak eta eta hortik hasi nintzen, liburua sortzen. Hori da. Baina hori nahi gabe sortu zen, hori zure gauzak idazten kuadern txortan eta... Ez neukan buruan ideia, zer nahi nuen idatzi eta nondik abiatu nahi nuen liburua, hor badaude bi hilketa, liburua kontatzen ditu, liburuaren ardatza dira bi hilketa, gertatzen direnak, hain justu, Obama eta Trumpen arteko momentu historiko horretan, bat da mutil gazte beltz bat, Baltimoren polizia hiltzen duena. Hor badakizuen nola sortu zen Black Lives Matter mugimendua eta afroamerikarren eskubide zibilen aldeko mugimendu hori. Horri abiarazi zuen hilketa bat dago hor abia puntuan, Freddie Gray izeneko mutil batena, eta gero badago beste hilketa bat, Heyer izeneko neska batena, eta neska hau hil zuten Charlottesville hirian, Virginian, ni berdan izan nintzen, manifestazioak izan ziren supremazistenak, alderdi neonaziak, beste hainbat horlako elkarrateratzea handi bat izan zen talde supremazistena, eta hor hil zuten emakume antifasista hau. Eta bi historia horiek nolabait ere dira liburuaren ardatza edo abia puntua.
Eta bi hiri horiek, Baltimore eta Charlottesville, daude, elkarrengandik 250 kilometrora gutxi gora bera, eta erdian dago Washington. Orduan, bilketa horien artean, gertatzen da Washingtoneko aldaketa, Trumpen iritsiera. Da hori da liburuaren ardatza. Eta, esatezun bezala, bi historio hor gertatu zielak, eta hoi hartzun euki zutenak, eta zenbat olako histori gertatuko ja bertan arrazakeren inguruan etengabe, ezta? Etengabe, horrelako historiak, poliziaren indarkeriarena, hori bada historia bat, estatu batuetan hasieratik gertatu izan dena, poliziak edo agintariek nola gazte beltzak hil dituzten, eta erasotu dituzten. Hori etengabe gertatu izan den zerbait da, baina 2012 inguruan hasi ginen hori ikusten, gure mugikorrak hasi zirenean kamera izaten eta bideoak grabatzen eta sare sozialetan zabaltzen, orduan hasi ginen ikusten errealitate hori. Leheno berdin gertatzen, baina ez bada ikusten, hor gelditzen. Hori da, hori ez zegoen inolako gardentasunik, eta bagenekien, hiltzen zirela, gazteak eta baina inoiz etzenekien nola, eta hor konturatu ginen, eta hasi ginen ikusten, poliziak nola hiltzen zituen gazte beltzauek, eta nik poliziak elkarrizketatu ditut, liburuan agertzen dira, polizien testigantzak, baita gazte beltzenak, auzo pobretako jendearenak, eta guztiek gauza bera kontatzen dute eta beldurra dagoela. Gazte beltzak beldurra ematen dio, poliziari eta jendeari. Zergatik, alde batetik armak daudelako estatu batuetan. Daude, herritarrak baino arma gehiago daude estatu batuetan, orduan edozeinek izan dezake arma bat, Hori bada, ja, beldurra eragiten duen zerbait, eta gero, daude, estatu batuetako historian zehar, nola baitere, haunditu den beltzekiko arrazakeria hori, eta gazte beltza nola baitere ikusten da, ez dakit, askatutako esklabua bezala, Eta orduan, badirudi, denak direla violentoak, denak direla, eta orduan, poliziak zer egiten du? Tiro egin. Galdetu baino lehen, tiro egin. Kezka dagoenean, tiro egin. Eta hori etengabe gertatzen den zerbait da. Gaur-gaurko oraindik ere gertatzen dena. Hor Obamak neurriak jarri zituen, adibidez, kamera eramaten dute orain poliziek, baina gaur-gaurko oraindik ere gertatzen da hori, Eta hori izan zen, eta da liburuaren abia puntuetako bat. Ze hori gertatu zen hain zuzen ere Obamaren garaian. Eta, orduan liburuak hori abia puntu bat izan da, ze topatuko dugu bertan? Denetarik, hor nik, esate dizut, momentu batzuetan liburua ia novela bat da, kontatzen dituelako historioz oso biziak, eta oso egoera muturrekoak. Baina gero, liburuan zehar pertsonaia asko agertzen da, Adibidez, ez dakit, milizia armatuak. Estatu batuetan esan dizut arma asko dago, baina baita ere daude milizia armatuak. Milizia armatuak dira, historikoki estatu batuetan sortu diren talde batzuk, nolabait ere gobernuaren aurka, momentu batean tirano bat sortzen balin bada estatu batuetan, haren aurka egiteko, eta konstituzioak biltzen du eskubide hori, milizia armatuak sortzearen eskubidea. Eta milizia horiek orain dira eskuin muturreko miliziak gehienak, Eta niego nintzen, Arizonan adibidez, Arizonako basamortuan, hor Mexikoko mugan, Arizonako miliziarekin dira horrelako kauboi batzuk, joaten direnak basamortura tiro egitera, etorkinak ikusten dituztenean muga zeharkatzen atxilotu egite dituzte, eta poliziari entregatzen dizkiote, edo basamortuan aurkitzen dira askotan horrelako ur deposito handi batzuk, gobernuz kanpoko erakundek eta jartzen dituztenak, jendea ez dadin egarriz hil, eta deposito hori tiro egiten diete, ustutzeko, eta ni beraiekin egon nintzen. Edo zulatu, Bai, eta ni haiekin ibili nintzen, eta nola baitere ulertzeko baita ere, jende honek zer daukan buruan, ezta? Eta nola ulertzea hori, ulertzik balda hori, zer da kai hauek buruan? Guk zinean askotan ikusi dugu, pelikuletan, eta baino esaten dugunean, edo esaten digutenean, estatu batuetako konstituzioak ematen digu eskubide hori, armak izateko eta defenditzeko, eta tiro egiteko, Eta zu nire etxera sartzen bazara baimenik gabe, nik eskubide osoa dut, zu hiltzeko, Hori, errealitate bat da, hori egunero gertatzen da estatu batuetan. Eta guri iruditzen zaigu, hori, ez dauka zer ikusirik askatasunarekin, baina beraientzat hori da askatasunaren definizioa, Zuk zure burua defenditzea. Eta hori dator, badu, eta liburuan azaltzen da, badu horrelako tradizio bat estatu batuetan, estatu batuak sortu ziren, etorkinek sortu zuten, baina indigenak bertatik zapaldu eta lurrak kentzen, beraiei, Eta jende hori, Europatik joandako jende violento hori, hortik dator armen kultura hori, Eta kultura violento hori,
Apalatxetako hillbillyak deitzen diren horiek, ez, Kentucky, estatu horietan hor sortu zen, ez, kultura hori. Eta da pioneroen kultura, ez, joaten zara aurrera, indigenak aurretik kendu. Gau guria da, Hori da. Eta badago jendea, jakina badagoela jendea horren aurka dagoena, eta hori regulatu nahi duena, armen salmenta regulatu. Ni joan naiz arma denda batera, eta joan naiz inolako identifikazio hori gabe, eta saltzen zidaten AR-15 izeneko arma bat, da arma semiautomatiko bat, gerra arma bat da. AK-47 bat bezala edo lako bat da. Antzekoa. Eta horrek balio du iPhone batek baino gutxiago. Eta joan zaitezke, eta erosi, zenbait estatutan, inolako arazorik gabe. Hori erregulatu nahi dutenak badaude, baina inoiz ez da lortzen, ez? Kongresuan hori gauzatzea, ez? Bai. Bai, ama, bai. Azkenian, emateu, herrialde aurreratuena dala, eta askotan emateu beste alde batetik atzeratuena, ez da? Bai. Dauka, bi aurpegi ditu, ez? Eta, bai. Bai, ni bi aurpegi... Baina oso interesgarria da, Bai, niretzako estatu batuak dira oso herrialde interesgarria. Nik hori ikusten dutena da, adibes, jaki aldetik gane, bai, eta ni okina izan da, eta azkenian daude, jaki industrialenak, okerrenak, transgenikuenak, baina gero dago, ogile iteun frikilena, bere garila landatzeuna, bere garila errota dakala etxian, iten du eta orduan, daude mutur guztiak, hainbeste dia, ez da? Egia da, dago onena eta txarrena, ez? Eta gauzarik, ez dakit, berritzaileenak, eta gauzarik, eta jakiena esan da, hor badago, eta liburuan atal bat eskaintzen diot, elikadura basamortuei. Eta hori bakizu zer den, estatu batuetan, zonalde pobreenetan, errazena jakiteko auzo bat, edo herri bat, aberatsa edo pobrea da supermerkatura sartu. Eta auzo pobreetan ez duzu aurkituko inolako produktu freskorik. Ez frutarik, ez barazkirik, ez dena prozesatua. Auzo pobreetan. Eta auzo aberatsetan berriz, aurkitzen duzu, arraina aurkitzea estatu batuetan oso zaila da. Baina bai, fruta eharra, bakoitzak elau euro, baina garesti, baina badagola, ez da? Baina niri gertatu zait, estatu batuetan bidaiatu, eta herri zerri ibili, platanoak adibidez, erosteko. Eta ezinezkoa, platano bat aurkitzea edo, fruta freskoa ez aurkitzea. Hori, horrek ematen izu idea bat, jende asko nola elikatzen den ere ez. Eta auzo pobreetan. Eta pobreo, eta inar gutxoekin, da azkenian, Bai. Hola bideratzen du gauza askore bai, ez da? Hola da, bai. Bueno, hementxe, ikusi zuen hogi hau holatxe jatekoa, da, Hori, hartu hola batzea eta mantekilakin da, barroa. Hemen ingo deuna da gero, tipula hontan, aragilai huelta eta gazta bota, eta patata hau ikutziko ditugu hemen iten, gero beste gazta botako jo, eta pestu egin behar du birrindu, eta listo. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, Orozkoaino goaz, eta bertan dago, Isa Okindegiko ardunaduna gure zain. Eguerdion familia, ze moduz, hemen gaude berriro. Aida naiz, Isa Okindeikoa, eta Orozkon gaude. Gaurkoan egingo dugu oso gozo berezi bat. Ekialdetik dator, ia gustoko duzuen, etorri nirekin. Gaurkoan oso produktu berezi batekin etorri gara. Babka egingo dugu, igual baduzu entzunda, gozo bat da, baina guk egingo duguna izango da babka gozo gazi bat egitea, Hemen ekarri dizuet guk egiten duguna, normalean txokolaterekin, intxaurrekin, oso gozo dau, baina bertsio bat egingo dugu, eta horretarako pausu guztiak erakutsiko dizkizuet. Orduan, nola egingo dugun gaurko babka? Botako diogu guk egindako pestoa. Hortuan, hartu berri ditugu perresila, azelgak, menta, eta gero geratzen zen albaka pizkat, Guzti hori nahazten dugu oliarekin, intxaurrekin, berakatz pizka batekin, eta gero nahazten dugu hemengo gazta batekin, Idiazabal gaztarekin. Badakizue, hemen ez dugula ezer botatzen, eta gustatzen zaigula pilo bat, gauza guztiekin zerbait egitea. Orduan, penkak zuritzen ditugu, zatitu, eta karamelizatu egingo ditugu, gero pesto gainean ere botatzeko.
Igual hasieran ematen du ez dela osoikoa, ez gazia eta gozoa nahaztea, baina egia da, pentsatzen badugu, gero eta gehiago ikusten ditugula gauzak, horrelakoak, briots tostadak barazkiekin, orduan aurrera joatea erabaki genuen, ez? Azkenean, gustatzen zaigu ere egiten ditugun produktuak, hortik ere, ez ikustea, gauza bereziak egitea. Orain dela 8 urte edo, Suitzan egon nintzen ikastaro bat egiten, Richmond eskolan. Eta bertan babkak zelan egiten ziren ikasi nuen, ez? Babka, Europako ekialdeko herrialdetan oso ohikoa zen, ez? Errusian, Eslovenian, Ukrainian, Polonian. Dirudienez, ekialdeko herrialdetan babka hitza, behintzat erroa, amama hitza esan nahi du. Suposatzen dut haiek zirelako sukaldatzen zutenak eta sukaldean aritzen zirenak, ez? Babka nola sortu zen? Normalean, soberan geratzen zen ore gozoarekin egiten zen produktu bat edo gozo bat zen. Oraingoaz, orearekin. Erabiliko dugu gure briots ore arrunta. Egia da, gauza pila bat egiten ditugula ore honekin, ez? Burinopillak, babkak, cinnamon rollak, eta orain, pesto babka. Penka karamelizatuak botako ditugu ere gainetik eta intxaurrak. Hau guzti hau, enroiatzen dugu, erditik zatitu eta trenza bat egiten dugu. Trenza eginda dugunean, molde baten sartzen dugu eta fermentatuko du pizkat. Eta gure bezeroen artean harrera ona izan du, egia esan da. Eta badakizuen noiz saltzen dugun hau asko, asoketan. Behin txirik hor da fermentatuta dugula, pintatzen dugu pizkat arrautzarekin eta laberatzen dugu. 160 gradutan edo, 20 minutu inguru izango dugu laberu. Labetik ateratzen dugunean, paintzeko ordua helduko da, ez? Txokolate duna ikusten dugun bezala almendrarekin egin dugula, hau pizkat berezi egingo dugu. Glasa pizkat botako diogu gainetik eta perrezil apur bat jarriko diogu gainean. Bueno, ekipo, hemen dituzue biak, babka gozoa eta gazia, orain zuek erabaki zein duzuen gustokoena. Eta besterik gabe, eskerrik asko gure etxera etortzeagatik eta hurrengo baten egongo gara. Agur! Hau paida, eta gora indezun, bolitu, ogi berezi hori, ogi gozua, gaina pestuekin, barruan, eta mila esker. Nire kezka aukiko nune, txokolate duna, obestia, igual bilak egamango nituen etxea. Bueno, bezarka da hondi bat eta aurrenare ikasteko prest, zurekin nahi da. Bueno, gurian jarraitzeko patata hauek, illa bukatzen nahi dia, eta ningo etena da hemen, betu honei energia emango jot, tipula honei, eta ingo deuna da, xerratu, eta bertara bota, eta gero gazta gehitu, eta ogitarten sartu. Eta zuk, prestatuko zu pestua. Sekula indezu? Ez. Erresa da. Osagaiak elkartu eta birrindu. Orduan, oliba olioa, vale, bildurre gabe, Ia potian erdila berko zu, Bai, Bai, botako zuna da. Hauek, pistatxuak, gazta eta albaka ostuak. Dena bertara bota, nahi honen erdila azalak enduta, honen erdila eta ostuak ebai hor daudenan erdilak edola. Berta bota eta birrindu. Bale? Eta ni esan dagoa hemen ingotiena da xerra boi, gatza eta piperra bota. Eta ere bai, bertan sartu, salteatu txiki bat eman, da gero gazta bota. Bueno, eta, Mikel, guantxe zerrekin zaude, esku hartian. Bueno, olibak ino, ontxe. Ondo. Ez, bueno, Oliba. Azken asteotan eta hilabeteotan ongara olako proiektu handi batekin, EITB-en egin duguna, potentzien arteko leia deitu dugu. Potentzien arteko leia. Bai, izan da. Estatu batuak eta... Bi potentzia handiak, estatu batuak eta Txina. Aurrez aurre. Eta nolait ere, erakutsi nahi izan duguna da,
leia hori nun ikusten den, ez, hobekien, munduan. Eta joan gara munduko 5 leku ezberdinetara, 5 puntu berotara. Eta noa juntzate, Txina eta Estatu Batuta, bai? Bueno, ez gara gonez Estatu Batuetan, ez Txinan. Baina, joan gara, mundua nolabait ere, Txina eta Estatu Batuak, mundua kontrolatu nahi horretan, dauden horlako puntu beroetara, ez? Balde batetik egon gara, Panamako kanalean. Batetik, Panaman. Bestetik, Hormuzeko itxasertean. Hori dago, Iran eta Oman artean. Eta hortik pasatzen da munduko petrolio eta gas produkzio hiena. Puntu oso garrantzitsuak, estrategikoak. Bai, hori da. Gero, egon gara, Txinako itxasoan, hegoaldeko itxasoan, hor Filipinetan eta inguru horretan. Eta hor daude, Estatu Batuetako eta Txinako armadak aurrez aurre. Eta oso tentsio handia dagoen lekua da. Pazifikoan egon gara baita ere, Salomon uharteetan, hor dago Guadalcanal irla, bigarren mundu gerran oso importante izan zen leku bat, eta Groenlandian baita ere. Groenlandian, orain badakizu, Trumpek nola nahi duen Groenlandia eskuratu, eta joan gara azaltzera zergatik, edo zer dagoen Groenlandian, eta hor dago, izugarrizko altxor bat dago, mineral arraroak eta mineral kritikoak, eta hori azaltzera joan gara. Eta horrekin egin dugu informatiboetan, EITB-ko albistegietan nolako proiektu bat, eta gero, dokumental bat ere landu dugu, eta azkeneko proiektu hori izan da. Zer atera dezu hortik, zer garritu dizu gehiena? Gauza asko karritu naute, Groenlandiako mineralena ikaragarria da, adibidez, ez? Nola izotza desagertzen ari den Artikoan eta Groenlandian, eta izotza desagertzearekin batera... Gauzak atea azaltzen nahi dira. Azaltzen nahi da. Altxor bat, ez? Altxorraren kutxa ari da azaltzen hor. Eta hor daude, lur arraroak deitzen diren horiek, mineral kritiko horiek, hau da, teknologiarako ezinbestekoak diren mineralak. Eta zer, guztiak hor daude. Litioak eta bateria ezberezitako eta... Bai, adibidez ez dakit, telefono batek dauzka 50 metal ezberdin, ez? Pantailako kolorea, itrioak ematen dio, europioak, hor badaude, mineral batzuk oso kritikoak direnak, edo armagintza egiteko, edo ez dakit, edo... Eta gauza asko ez dazkigunak, zertako dian igual, ez da? Bai, baina beharrezkoak direnak, eta Europak adibidez ez dauzkanak. Eta hor, nolabait ere Txinak daukan monopolioa, munduko monopolioa, eta horrein Estatu Batuak eta Europa dabiltza horren bila. Eta Groenlandia da... Txina gustatuko hori asko, ez da? Bai. Eta hori izan da olako leku oso interesgarria. Gero, Groenlandia da leku ikaragarria, ederra, bertan bizi den Inuit komunidadeekin egon gara. Beraien elikadura adibidez, ez dauka zerikusirik gurearekin, ez? Hor, balea eta jaten dute egunero, eta haragi gordina jaten da, eta hola da, oso leku berezia. Eta gero, ez dakit, Pazifikoa adibidez, ez? Pazifikoan hor badaude Salomon uharteetan, kultura oso interesgarriak ere, ez? Eta txinatarren boterea hor oso argi ikusten da, ez? Nola ari dira eraikitzen Salomon uharteen hiriburu berria, txinatarrak, ez? Horren trukean, nola kontrolatzen dituzten irla horiek, eta... Bai, egia izan da oso proiektu interesgarria, eta... Eta zei usten dezu, txinatarrak oso fuertea, tozela esaten dute? Ea Amerikarrak baino potenteagoak diala? Potenteagoak oraingoz, edo zifrek diotenez behintzat, ekonomikoki eta militarki estatu batua daude, baino egia da. Harrapata pasa igual, ez da? Bai, eta gertatuko da. Teknologia aldeetik adibidez, Txina oso aurretik da, oso aurretik. Eta ze langileak dian, eta nola bendanak buru belarri hor, ez da? Bai, eta nola haien politikek eraman dute horretara, ez? Hainbat munduko Afrikan, Asian, Latinoamerikan, Pazifikoan lortu dituzte akordio asko. Txinak oraingoz ez du herrialderekin baditu, edo ez du bombardeatu, Estatu Batuek bai, ez? Baina Txinak beste modu batera lortu du, ez? Bere boterea, ez? Eta izan da, akordioen bitartez, eta kolonizazioaren bitartez, neurri handi batean ere, ez? Politikak oso bortitzak izan dirako ekonomikoki, ez? Baina hor dago, lehia hori, ez? Eta argi dago, momenturen batean Txinak aurre hartuko diola, Estatu Batu bai. Bueno, a ver, ze gertatzean hori danakin. Hor beste liburuzka bate prestatu beharko zu hori danak ulertzeko, ez da? Bueno, hemen txeingo deuna da, betu, Hau, urtutzen utziko dugu hemen, eta urtutzen danian, hori tartean jarriko dugu. Bale, hoi bat. Bigarrena, betu, patatak hemen jarriko ditugu. Bai. Barruan. Hau eta netizekaen, espeziak, gatza, fundamentuara hola jateko daude, baina, betu, gora etorriko geha. Eta gazta tiratxo batzu jarriko eskilou, eta gainerretzea sartuko dugu labea. Eta hori berezun bakarra da, birringailua bertan sartu, eta birrindu. Vale. Venga,
Bau sartuko deu labian, hau urtutzea itxengo deu, eta hau birrinduko deu, eta guantxe gatoz, platera aratzea. Txukuna jarri berraituk, Eazki goaz. Itxura hona, itxura hona. Juaniko honekin labea. Bueno, lagunak. Earraiten egean guai gaurkoan ebai. Iu! Bueno... Usaina, usaina da. Usaina, ziok hemen, ezin hobia. Gazta, hasia eroitzen, azpilan bandeja jarri berri izan deula ez ikintzeko dana, bitu. Bueno, hau, hemen, dijoa. Horrela, bitu. Oi, ja, txukuna jarri berra. Guain bat montatuko, gaur egun bat ator, eta besti egingo deus eituan, Bitu hemen aragi hau, Earra indiu gaurkoan ebai. Nahi, Mikel, eskerrik asko aztekotain etortzeatik. Bai, zuri, gonbidatzeatik. Eta denan berri jartzeatik, egia san. Bestela, jendia, ez gira, zertaz enteatzen. Bai guzue kontatzen, hori alde batetik, hau bestetik, horrela, eta historia bukatzeko, indezun pesto earra botako jo gainetikan, Piskat hemendikan hola. Epa, nola, zeon, Bueno, lagunak, mi esker horreoteatik, eta zuri, etortzeatik. Eskerrik asko eta jarraitu guri, albisteak ekartzen. Ados, eta idazten bai, Bai da. Agur lagunak.